Ezkerrekoko Joseba Txakartegi eta Josu Belauzte. Gaur gure artean, baita zaigun txapeldun handi bat, Felix Ura. Euskal Herri oso domuzlaria biltzea, ideia eta asmo izatetik, ohitura bihurtu dugu. Zazpi herrialdetako muzulariak herri gisa aritzeko eta lotzeko helburuarekin antolatu dugu Euskal Herriko Muzulapeketa 11. Euskal Herria zazpi herrialdez osaturiko nazioa da. Nortasun eta nazio identitate propioa duena eta bere buruaren jabe izan behar duena. Gaur gaurkoz, egitasmo honekin egungo administrazioa jarririko muga gainditu eta Euskal Herritar gisa bat eginik aritzeko aukera ematen digu Euskal Herriko Muzulapeketak. Bide horretan, euskaldunok batzen gaituenari heldu eta indarra biltzeko garaia da. Oso garrantzitsua da gaurko eguna, hemen urte luzez egon dira gobernatzen eskuindar indarrek eta beti alboratuta izan da Euskal Herriarekiko kutsua zuen edo zer gauza, ez? Eta gaur hemen Euskal Herriko Muzulapelketaren finalak ospatzea garrantzitsua da, batez ere hori ikusarazteko jendeari Euskal Herrian bizi garela, Euskal Herrian gaudela. Ez dut parte hartu gaizki geratuko litzatekelako Lizarrako alkateak irabaztea Lizarran, orduan pentsatu nuen hobezela ez parte hartzea. Guretzako era bat da, hemen horrelako jai bat egitea, Euskal Herriko herrialdeetako lagun guztiak hemen elkartzea, eta bueno, oso pozik. Zen jendea euskaraz egiten baldin badukalean eta ez dakit ezberdina da, ez? Euskara bultzatzen dugu, gurarteko harremanak, eta hemen dikateratzen dugun etekina, erabiliko dugu pizka bat gure herrigintza sustatzeko, ez? Kultur proiektuak, Lizarran dauden proiektutxoak eta laguntzeko. Lana daukagu, baina bueno, aurrera primeran, ez? Motivazioarekin eta gogoz. Nondik etortzen zen? Gu bankatik, egun polita, bai? Lehen aldia, unate etortzen girela eta kontent. Baze Nafarroko txapeldunak? Ba, txapeldunak, baina behikoan etxea joa ingira utxik. Nik edin zautzen, baina biziki erri polita txapetzen dugu eta gustatzen gira, eh? Biziki konten gira, biziki konten, irazik. Eta gero eta emakume gehiago animatzen? Bai, gero eta emakume gehiago eskerrak. Ze gaur egungo gizartean eustez emakumek bai animatu harrien, nahiz eta guk aurrak euki, eta bai, bat jogu aurra, baina tarti txiki bat hartzen dugun. Arabako txapeldunak, zer egin duzue lehenengo txandar? Hemos ganado las dos partidas, peleadas, pero bueno, ahí seguimos. De Irurzun, pero estamos jugando de parte de Arexo. Bueno, aquí ha habido un poco de trampa, entonces. No. Musean zer da, suerte edo jakitea? Suerte eta jarre, bueno, gezurre botatzea jakitea, hori da. Nondik etorri zara? Ni Amezketatik, Gipuzkoati. Bai. Eta, zailkatu zara edo? Ez, ja, etxerako zailkatu naiz, ez galdu egin dugu. Bermuta edo galdu guztiek edo, ez dakinik. Eta garrantzitsuena da, txapela. Txapela. Azkara zaren, esera amabietan nire gabe, eta gure zaitako gure zaitako. Ahotsa puntu,